Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia, Jesus jainko gizona, zuri gure bizia, Haintu gure jaunona, bugera den guztia. Jesus munduko argia, Jesus inezko egia, Jesus betiko bizia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna izamitez beti zuekin. Eta gaur ospatzen ditugu martiri koreakoak. Han ere harrigarria da, eta guretzat esenplu bat, laikoak ziren denak. Dena laikoak ziren, haiek sortu zuten Eleiza Korean, Japonen gauza igualtzoa gertatu zen, noiz ikusi badezue pelikula oso eder bat esto sakrifizio, horixe, denbo askoan, kristauak, sostengua ziren, laikoak, apaizik eta eserretzegoen. Da, hori mendetan, mendetan. Hori ospatzen dugu gaur, eta batez ere, horien buruzena, Andres Kinta egon, gero apaisa intzana. Baina ordura arte ordia, danak laikoak izan dakoak. Eleiza hori, lehenengo sortu, eta gero sostengu izan zirena, bitxienez 3 mendetan. Besta gaitezen, orduan, meza hau ospatzera, izan emakume horiekin batera, eta eskatuaz baita ere, geuk ere indartu gaitzala, Eleiza bat eraikitzen, eta hortan partizipazio oso osua izan dezagun denok. Jesus jauna, errege bakeile eta jainkoaren santua, erruki jauna. Hau Jesus jauna, ilunpean distiratzen duzun argia, Kristo erruki. Jesus jauna, gizake berriaren eredua, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik ereman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, seme alabak ordekoak ugaldu dituzu, lurreko bastar guztietan. Eta Andres eta lagun martiri santuen odola, kristau hasi emankor bihurtu duzu. Egizu arren izan dezagula haien laguntza eta jarrai diezagula etengabe haien esenpluari. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Esdras liburuaren hasiera. Pertsiako errege Ziroren lehenengo urtean, Jeremias profetaren ahoz jaunak esana bete zedin, Pertsiako errege Zirori barrutik eragin zion jaunak, eta hark agindu hau zabaldu zuen, hitzez eta idatziz bere erreinu osoan. Hau dio Pertsiako errege Zirok. Lurreko erreino guztiak eman dizkit jaunak, zeruetako jainkoak, eta Judako Jerusalenen berari tenplua eraikitzeko agindu dit. Beraz, zuen artean haren herriko diren guztiek izan bezate bere jainkoa lagun, eta igo bitez Judako Jerusalenera, eta eraiki bezaiote etxea Jerusalenen dagoen jainkoari, Israelen jainko jaunari. Bizirik gelditutako Israeldarrei lagun biezaie bizi diren inguruko jendeak. Eman dezaizkie zilarra, urrea, ondasunak, abereak,
eta norbere borondatezko opariak, Jerusalenen dagoen jainkoaren tenplurako. Orduan, ateratzeko prestatu ziren Judaren eta Benjaminen familietako buruak, apaisak eta lebitarrak, hau da, Jerusalenen dagoen jaunaren tenplua iraikitzera joateko jainkoa barrutik eragin zien guztiak. Auzokoek eskuzabal lagundu zieten, eta zilar eta urreskontziak, ondasunak, abereak eta bitxi ederrak eman zizkieten, nor bere borondatez eskenitakoaz gainera. Jaunak esana. Gurekin haundikiro jokatu du jaunak, gurekin haundikiro jokatu du jaunak. Jaunak Zionen zoria aldatu zuenean, ametsetan bezala geunden. Barrez bete zintugun orduan ahoa, pos oiuz mingaina. Gurekin haundikiro jokatu du jaunak. Gentilerrietan ere esan zuten, haundikiro jokatu du jaunak haien alde, haundikiro jokatu du jaunak gure alde, eta posarren gaude. Gurekin haundikiro jokatu du jaunak. Aleluia! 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 Zuen argiak denen aurrean egin behar du argi. Zuen egintza onak ikusiz, zeruko zuen aita gorez dezaten. Aleluia! Aleluia! Jauna zuekin. Jesucristoren Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zien jendeari, inork ez du argia pizten eta ontzipean gordetzen edota ohepean ipintzen. Baizik eta argimutilaren gainean ipintzen du, sartzen direnek argia ikus dezaten. Izan ere, ez dago ezer gordea agertuko ez denik, eta ez da eskutuan ere jainko eta argiratuko ez durik. Kontu izan, beraz, nola entzuten duzuen. Izan ere, duenari emango zaio, eta duenari ordea, ez duenari ordea, eduki uste duena ere kendu egingo zaio. Jaunak esana, Arreba maiteok, ikusi dizute, aurrenetik ja meza jarri dugu, martiri batzun eskuetan. Martiriak, laikoak, dugun bezala, tartian gaurkoa, paisa, gerosia hori intzana. Bitartian, laun mendetan, eleiz hori sostengu izan zienen laikoak, bezerik ez. Eta fedea, pelikula ederra benetan dagoena da, lehen seminariza izan dako bat, Scorsese, Sacrificio, ikusi dizuren oso pelikula ederra da. Hoi horren bidez, nola komunitate horiek lau mendetan kristau gelditu ziren. Jesuita joten dianean, aurrenean, gezurtan da biltzan, zer da biltzan da, nolako galderak egite zizken da, zein gaurko egunean, aita santua eta olako gauza. Oso pelikula ederra. Gaur daukagu martiri hauen horapena. Eta gaurko evangelioak botatzen digu adierazpen bat. Eta era berean abisu bat. Kristo jarraitzen dugun guztiok, gizakiren artean testigantza bizi bat izan behar dugula gaurko gizartearen artean. Denok, nolabait, testigantza hori eman behar dugu, geure jende artean. Ez da bakarrik misiolaren kontua, apaizaren kontua, baizik eta kristau guztien lana da hori. Pentsa dezagun, lehenengo irakurgaiak esan duna. Ziro, errege pagano bazan, errege ondikia, historian, eta
behin Jerusalem da hartu zituenean, berak agindu zuen tenploa egiteko. Berak agindu zuen. Nahi nuke esan, pagano batek errespetetu zuen beren erlijioa, eta lehenengo tenploa Zirok agindu zuen eraikitzeko. Eta hau dugu guk ere mundu nahiko pagano batean esalik, tenplu edo jainkoaren tenpluak, geranok, koitza, nola baita eraikitzen joan behar degula, eta sostengu joan behar degula jende hoiena. Zuenak, baita ere beste asko, ereizatik kanpoz dabiltza, ez dio arazorik. Baizik eta jakin dezagun, lehen ere zenbat eta zenbat eliz izan dian sostengu laiko jendea. Horregatik esango nuke, baizak giotak itxio gara, baita ere, lan guztiak ezin dituguin, baina nik uste danok ardura hori serioki hartu behar degula. Eta lehenguan esan izuen, larun batian, laizter iritsiko gara zera, sinodo horta. Eta eleizak denok bat egin da, aurrea jo beharko dugu bidea, nola bait denok ardura gehiago hartzeko. Geure kristatasuna ardura bat bezala hartzeko baita ere, eta azken finean denok izan behar dugula misolariak. Ez, aurra zera, eta bestiak hau indik, ez, denok izan behar dugu, eleiza kanporatzen duguna. Eleiza bat irteeran nahi dugura aita santua. Berdin izango nuke, guretzako den hori. Bide horretako fede bide lagun dugu, hainkoa. Batez ere gau ez gabiltzenean. Askotan geuk ere gabaldi batzuk pasatzen ditugu, nola bait, geure fedea pixkate zori batzuk izaten dira, pixkate zailago direra bizitzea, edo zer gertakizun izan degula familian, da noiz azizigera, igual jangoikoaz, baita ere pixkat dudan, tatulik, Baina hori izan da, nahi du izan, fedea bide hori lagundu behar degula sostentzen. Nola bait, izan dedin gauza ondo apoiatua. Bide hortarako fedea bide lagundu. Fedea da gauzik handinetakoa bizitza batean gordelekena. Eta bizitza aberazten duana. Hortan dudik ez ere uki. Akaso beldur biziote gera? Gaur egun, zaila dolako? Zein kaso egiten digu? Ez dio ardurarik. Jankotxu bere denborak nola betetzen dian. Guk geure fede hori bizi dezagun, eta nahi ez tala betiri aurkituko ditugu, okazioak, testigantza bat emateko, testigu izateko geure fede horrena. Noizian, eozer gauzak, eozer gertakuzin, bizitzan, azkenean nola bai testigantza hori emalekera. Guk geure urteetan egon geran, musulmanekin, hala ere, onartu eginean, zatik nik uste nola behaiek eraiko fede zuken, erlijioan, baina, nahi nuke esan, ededunak eta otoitz egite zutenak, onartzen egitu zuen. Esan ziren, problemazko. Horregatik esateko nuke, jarrai dezagun aldegun guztien gure fede hau sendotzen, mundu honen erdian. Hau da gure kondizioa, hau da gure situazioa. Eta bizi dezagun, fede hori, aldegun sakonena, eta jangoikoarekin bat eginez, bai otoitzez, justo imitatzen, bere ekintzez. Hala izan dira. Eta zutik orain, otoitz egingo dugu martirioiekin, Koreako martirioiekin, da guri eman dizagula fede sakon hori. Beren fede azkeneraino aitortuz, Kristo lehenengo martiriarekin bat egin zuten gaurko santu hauek. Otoitz lagun harturik, zuzen dezakiogun jainkoari geure eskariak.
martirien oroipenak eta testigantzak sendo dezala Eliz elkarte osoa Kristorekiko atxikimenduan. Eska dezaiogun jaunari. Kristau direra azaltzeko, beldurrez naiz lotzaz direnek, martirien etxenplua ikusirik, indar berri daitezela beren fedean, eska dezaiogun jaunari. Gaur egun, ingurua eta giroa aurka izanik ere, Jesusen jarraitzaile direla ausarti aitortzen dutenek eta horren arabera jokatzen, suma dezatela beren baitan espirituaren laguntza. Eska dezaiogun jaunari. Beren seme-alaben onerako, gaixoak naiz ezinduak zaintzeko, edozein zerbitzu isil egiteko, bere bizia ere ematen dutenak izan izatela jainkoak beste inork eman ez dezakeen saria. Eska dezaiogun jaunari. Entzun aita hon horrek, gure eskari hauek martiri santuen, Koreako martiri santuen oroipena egiten dugun honetan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Bedeikatuazu jauna, zerulurren jangoikoa zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hause egingo zaigu biziaren ogi. Bedeikatuazu jauna, gainera. Bedinkatuazu jauna, zerulurren jangoikoa zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, ereiza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hainkoa algustiduna, begira bihotzonez, zeure herriaren emaitzei, eta egizu martiri santuen otoizari esker, bihur gaitezela gu geu zuretzat mundu osoaren salbamenerako, sakrifizio atsegingarri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, zuri eskerrak ematea. Nonai eta beti, jauna aita guzti santu, jainkoa alguztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Galdua zebilen gizakiaz errukiturik, Virginia Gandhi jaio zen, gurutzean hilik betiko eriotzatik atera gaitu. Eta hilen artetik pizturik betiko biziaren jabe egin. Horregaitik aingeru eta goia ingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari horatzarre hau beti eta beti abezen diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak, azna goienetan. Edenkatua jaunaren izenean datorrena, zana zeru goienetan.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkazu bada, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat. Erak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio gontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango den. Ere abelean, afalondoan, kalizarturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio gonetatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu baituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan jauna, mundu urnetik zeure gana eraman dituzun Jose Apaiza, Rafael eta Itziar eta Arantxa, zeure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropena joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa eta algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur eunontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Gaitzatzu utzi tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietik, emaiguzu pakea gure egunetan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Ega dezu erregetza, gure agozpe eta indara, orain eta beti. Jesukristo gure jauna zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari, eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan, haunaren pakea beti zuekin.
Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jaungoikoaren bildotza, dezu munduko pekatua, emai guzu pakean. Ona hemen jaungoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzua jaunaren maira deituak. Ona, ni ez nahi zinor, zunere etxean sartzeko, baina ezazuz bat, eta Aunaganilak bai doatzu, haren aurrean zoriontsu. Jauna dut argi, jauna osasun, nor nizutu. Jauna dut lagun, nor behar nauni ikaratu. Aunaganilak bai doatzu, haren aurrean zoriontsu. Egin dezagun otoitz, indartzuen janaria harturik, martiri santuen ospakizun egitean, apalik eskatzen dizugu jauna. Kristorekin leial bat eginik, joka dezagula elizan, gizon emakume guztien salbamenaren alde. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean.
Jesus.